Benetarrok, eguerdion, Aixo, tongintorriak, hemen gaude, Armitz eta biok asteari bukaera emateko prest, eta gaurkoan, badakizue, ostirala dugun hontan, famatuen bideoa dauzkago, eta hor, eskatzen diegu beti beraiek ere bideoa bialtzeko, baina ez dakit, ja, denboraldia bukatzen, datorren denboraldirako eskatuko digu. Bueno, guk famatu bat ekarri dugu, etxeko arpegi ezagun bat ekarri dugu, txiki-txikitatik, erozte, Josebak zemat urtera mango iski hemen? 20 urte. 20 urte ja? Komunikazio zientziat, bai? Ostra, bueno, urte pila mazki, eta orain arpegia jarriko dituzue, zemen daukazue bere bideoa. Horrela. Iepa, Zigor eta Patrizia, zer moduz, Joseba Olagarai naiz, etxalarkoa, gure herria ezaguna da bertzea bertze usategiengatik, badugu hemen duela 100 urteko tradizio bat, usoak sare bidez harrapatzekoa, Nafarroko gobernuak interes kulturaleko ondare izendatua. Eta itzakia horretan, batez ere urrian eta azaroa, baina urte osoan ere bai, jende haunitz etortzen da etxalarrera usoa jatera, hemen jatetxetan, etxeetan, aski modu goxuan kozinatzen dugu. Eta zuek, jakinen zenukete usoa etxalarren bezain ongi prestatzen? Pentsa saiatuko da, Nabaritzena kasetaria dala, torria, nola saldu duen herria momentu batean, txaka, Nafarroko gobernuak, hemen dauka etxalarra. Bai, egia esan, etxalarren artista dira, gu ia segon ginen, bitu kuadrillakoak, 50 urte bete genituen hortan, etxalarren astebukera pasa genuen, han 16 basurde, usoa artean, eta, bueno, inguruetan ibili ginen, zoragarria dira, usategietatik eta aukera baldin baukazue joateko, beretan gomendagarrian, nik ikusi dut, gaina nola zaren harrapaketa, hor, ni umen nintzela, gure aitak artikulu bat idatzi zuen, egunkarirako horren inguruan, da egon ginen, erakutsi ziguten prozedura guztia, palak eta nola botatzen dituzten da hori dana, eta oso polita, eta bertako ostatuetan nola ez prestatzen dute osoa, bueno, zoragarri, guk, txorien izan ditugu uste dut etxalarreko benta eta beste jatetxeen batero eta usoa prestatu digute. Zer prestatu zuten ba? Bai, eta egia esan oso ondo. Eta nik gaur nuen tiroa utze egin nahi eta badezpada hartzaken errezeta bat ekarri dut. Usoa onjo saltzan. Gero gehigarri moduan sartu diotolako gazta polenta bat aldemanean joateko. Pizkat, nik uste dut errezeta honekin ondo joango dela eta luzatzeko, baina bestela, hartzakek berak esaten duen bezala egingo dut errezeta hau. Zuzen, usoa onjo saltzan. Berorrek? Nik hartzake ezagit horrela egiten duen, baina segure aski etxean edonon egiteko aukera erraza dela. Zergatik, egingo dut usakumea oso era azkarrean, momentu batean egingo dutena da zartarian gurina pixka batekin erregozi alde batetik eta bestetikan, eta gero labean 3 minututan prest. 5-6 minututan ja usakumea prest izango dugu, eta ondoren egingo diot ondoan, gure txampiñoiaren karpatzio bat. Abitio, zera? Oliba olio pixka batekin eta ozpin pixka batekin ere olio ozpin bat egingo dut, eta ezin eratuko da. Bueno, gaurkoan, hau daukagu txorienen uso kontuak eta lehen errezeta horrela joango da. Usoak lotu, gatzez eta piper beltzez ondu, eta lapiko batean zu bizean gorritu ingo ditu. 2 baratxuriatan eta 2 tipula xarratan moztu eta hauek ere lapigora. Utzi den arregosten. Jarraian, onjoa botako ditugu, hauek pixkat zuestitu, ardo txuriarekin busti, eta hau lurruntzen denean, salda gehitu, tapa jarri, eta ordu terdiz egiten utzi. Bien bitartean polenta ingo dugu, horretarako esnea lapiko batean gurinarekin, piper beltzarekin eta intxaur muskatuarekin berotzen jarri, irakiten hasten denean polenta gehitu, ondoren arrautza eta arrautza gorringoak ondo nahasi, gazta gehitu eta erretillo batera aterako dugu ostu arte. Usoak egin dado denean, saltza birrindu, iragazi, berrio irakiten jarri, polenta atera, laukitxotan moztu, gurinarekin gorritu eta biak batera zerbitzatu. Bueno, hemen dauzkat usakumiak, usoak, eizekoak, eta hauek ingo dituguna da, koloreat ikusten da, eizekoa direla, lotu ingo ditugu. Badaude, egaztia lotzeko, 4-5 era ezberdin. Egia da, egazti txikia mozteko nik bakarra esango nuke, beste emate seguru, beste emate zautzen duena, baina nik errexena ingo dizuet. Hau da, egiten dana da. Erditi pasako diogu, gutxi gara hemen paparran parian, eta egalak helduko dizkigu. Estutu hemen, eta aurrera ekarriko dugu. Tak, jarraian, iztarrak helduko dizkigu, buelta eman, eta hemen garrantzitsua. 3 buelta ematea korapile emateko garaian, 3 buelta ero 2 buelta gutxienez ematea. Honek izan lortzen dugu, estutzen dugunean,
ez da askatzen. Bat ematen badio bakarrik askatu iten da, ez? Askarri bili behar du. Orduan, ematen dio, buelta bat, aurrena 3, ero 2, eta ero, bat, hartu. Ondo lotu, moztu iten dugu, eta horrela zer lortzen du? Usakumiak ero, itxura politarekin eta atatzea. Ez paduzu egin nahi hau, ez da nahi eta nahi esko zerroe, bale? Orduan, hau ingo du biekin, gero gatza piperbeltza bota, eta zubizian, hemen, gorritu egingo ditut alde guztietatik, gero kipulak eta baratxuriak gehitu, eta hemen utziko dudana zuestitzen gozo-gozo. Ez paduzu nahi arean egin, ezen, Ana, bitartean goazen hobeto ezagutzera, gaur bideoa bidali digun Joseba Olagarai. Esan dugu lehen, 20 urte baino gehiagoko esperientzia duela ja komunikazio zientzietan, eta nola deskribatu genezake? Iruditu zait, ideia ona deskribatzea hitz honekin. Hau da, labain suizarra bezalaxe. A ber, Zergatik, eta bantxe esango dizu zergatik danatatik egiten du. Danatatik egiten du, hau da, egin du lan aurkezle moduan, kazetari moduan, erreportari moduan, aktore moduan, ibilida hori, albistegietan, bibazueken, aktore moduan goenkalen ere egon da, beraz, danatatik egiten du, gero ekitaldi batean eta horrela ere, berak jartzen du martxa edo ezkontzetan eta horrela, beraz, hori ere egiten du, ikusi dezu, ondo hitz egiten du, ze martxa dauken ez da, eta hori danatako balio du, beraz, langile sutsua, artista, eta edo zer gauzaterako balio duna. Armentz, nire, zait, eskondu behar zara? Atera dezuk. Eskontzen bazara, nahi baduzu, ni junal naiz, eskondu ezin zaituetain. Kapitaina falta zait, titulu atako du kapitaina nahi itxasontzikoa, eskondu loko zaitut, Baskaria nire kontu, eta gaina jendiari gero DJ behar bautolan makarra puixka aldala, apuntatzen. Hori ere? Ni apuntatzen jungo nahi duardu, listan. Joseba Gidari moduan, gero zigorrek kozinatzeko. Oso garestiko, asko garesti. Ze menu egingo zenuke, hola ezkontza batian? Ez dakit, baina hori aukeran, ni lehen eskontzatan lan iten nuenean, ematen nituenean, ematen genien etortzen ziren, eskondu berziena, beraien gurasoekin normalean, eta ateratzen genien denetik pixka. Eta beraiek gero ite zuten... Kartara. Gu geneukan, ez eskontzatarako geneukan menu bereziak. Orduan mitxo, sarrerako moduan dauzkazu guzti hauek. Gero bigarrenak hauek, eta gero beraiek, pixka probatzeko ematen genien, Eta gero aukerak eta egiten genuen, bitu nahi txego sarrerako hauek, gero hau, eta postre hau. Gero, egia da, eskontzatan pixkat garestikoa izaten da menua, ez da? Edo, nahi iruditzen zait behintzat, nik ikusten dut, aprobetxaten dara pixka bat ezkontzetan garestitzeko gauzatzen, nik iruditzen zait, barbaridade bat, Jendeak asko eraten. Igual barra libre horrek, Ostra, prezioa igotzia. Ni gomendatzen dizue barra libre jartzea segun ze kuadria daukazue. Esperientziagatik komentatzen dizuet, Kuadria hobeto baterako zaie ezkon berriei, Horrein du barbaren badute kubata guztiak, igual okerrago. Egia da, jendiak ezkontzetan eta horrela asko edaten dutela, Eta egia da, egun berezia dala, zerbait berezia dala, eta egun guztiak irauten du da, normalian, hau da, baskaldu, gero afari itxoren bat ere egiten da, eta festa guztia, egun berezia, eta ezkonduko naiz, noiz bai nik usten dut. Bai, ez daukat eguna, ez daukat ezterrez, baina, pixkanaka demurarekin ikusten dut, iritsiko dala eguna. Hemen esatia gaur egun jende asko, lehen garai batetako eskontza handi hoi berreun lagunetakoak eta olakoa, gero eta gutxio ikusten dienak, jende asko nik laguna dauzkat eskondu direla, baina hori, jun, bera eta bikotia eta lagunen bat epaitegira, eskondu papelak egin azkenean, ze gaur egun edo zertarako behar ondo etortzen da bikotia izatea, edo eskontzan izatea, ez? Baina, politxea da danakin elkartzea, ez da? Lagun, famili, danak momentu batian elkartzea, mai ingurun elkartzea, festa giron elkartzea, eta horre politxe dut ez hori baina hori txoko baten baina alda. Egin alda, baina hainbeste jende gertuatzia oso zaila izaten da, eta ezkontu balmazera bintzat, badaukazu argudio bat danak gertuatzeko. Jendia esko igual kanpon bizi da, eta horrela, eta ezkontza balin bada denak etxera bueltatzen dira. Hau esan da, uso kontuetara joango gara, ez da? Uso kontuetan, ikusi dugu nola Josebak, etxalarko usotegietan nola eizatzen den pixka bat kontatu digu, sareekin zerbait kontatu digu, hau da,
Hau normalean, erdia arotikan egiten den teknika bat da, non belaunaldi pasadan teknika, eta oraindikan jarraitzen da, teknika hau egiten sareekin izaten da, eta garetuko zarete, baina sareekin nola izateko dituzte? Dana ondo pentsatuta dago, dana ondo organizatuta dago, uso hauek sarean amaitzeko. Orduan, hau normalean egiten da muino batean. Hau da, hegaldietan badakizue emigratzerako garaian joaten dira hegoaldera, ezta? Orduan, muino batetikan pasatzen dira normalean hori ja badakite, eta egiten dana da pixka bat hegaldi horiek kontrolatu hortikan pasa daitezen. Horri nola egiten duten? Lehen zigorrek aipatu du pala batzuk. Pala horiek izaten dira, pala normal batzuk txuriz margotuta, non botatzen dituzten airera eta horrela, eta usoak beldurtu egiten dira, pentsatzen dutelako beste hegazti harrapakari bat dela, eta horrenen bidez egiten dutena da pixkatxo bat hegaldia jetxi, beraka jesten dira. Ondoren ere egiten dutena da oihu mota batzuk eta txistu mota batzuk hegaztien hori da, eta horren bitartez lortzen dute nahi duten puntura joatea. Eta pasatzen direnean justo nahi duten muino hortatikan, ordun sare batzuk aktibatu egiten dira, batean agertzen dira, eta usoak saretan geratzen dira. Ondoren polean batzun bitartez azkar isten dira eta horrela harrapatzen dituzte. Orduan, talde lana oso garrantzitsua da, ze batzuk egon behar dute adi, ea noiz datozten hegaztiak, beste batzuk oihuak egiten, beste batzuk palekin, beste batzuek sarea aktibatzeko prest, polearekin ondoren isteko. Beraz, da teknika bat oso harrigarria. Eta egia da, gutxitan harrapatzen dituztela, ez da bez pentsatu dana eta usoak bertara jutela sarera. Arrainak bezala ez da, arraina errexea da, ez da. Nik uste dut gehiago. Atzean egoten dira, gero, jentia eskopetakin itxagoten, eta hor, ikusten direnen usoak ez direla sarean sartu behar, orduan, horra abisu bat ematen da, eta orduan jendiak, alturan ero badauz, eskopetakin eta botatzen dituzte, baina, egia esan, aukera baldin badukazue, ez dut esaten hau ikustera joatea, bakarrik ingurua, baiara, nola dagoen, leku estrategikoan dagoen, eta inguru guzti hori pasioan egiteko aukera baldin badukazue, juntzaitezte, ze benetan natura maite duena, eta handauden ikuspegiak, biztak eta aina ez da ibilbide oso gogorra, esan dezagon, pasioan umeanekin egiteko, erabat, gomendagarrian den zerbait. Eta horretaz gain, noski, dastatzera, ez da? Usoak gero, bertako ostatuetan, hori da, ostatuak eta horrela, non prestatzen dituzten osuak, era ezberdinetan eta horrela, baina, gehienetan gisatu erara prestatzen dituzte, hau da, barazkiak erregosten dituzte, gero, alkohol pixka bat botatzen dira, edo ardo txuria, edo ardo gorria, edo brandi pixka bat, horrelako ikutxu berezi bat izaten du, ondoren salda botatzen diote, eta, gisatu moduan prestatzen dituzte, beraz, bertara joate baino mazate, noski, izan behar du, jatera, dastatzea, ze disfrutatzen dan, zerbait da, guk hemen gure gisatua hemen doa, kipulaiak horritzen hasi zaigula ikusten da, hemen, eta onjoa botako izkio, hemen, onjoak, aurten, desastre izan dela, orduan, izostuak oraindik zorionez lortzea bada, eta zoriakoak ero nunguak izango dire, baina, onjoak bertan sartuko ditut, hauek utziko ditut hor pixkat izerditzen, eta jarraian, ardo txuriarekin bustiko ditut, eta hemen salda pixka bat daukat. Bien bitartean, gaur gure onjo ero uso honen lagungarri izango den polenta prestatuko dut. Horretako, aukerak, hiru daude izango nuke. Esnearekin bakarrik, esnea eta gurina, polenta bat egiteko, Beste bat izaten da ura eta gero polenta eta gurina, eta beste bat izaten da ura erdia esnea, eta gero, gurina beti eramaten dute. Ze botako dioguni? Intxaur muskatu ere pixka bat, birrintuta, piper beltza, eta irakiten hasten denean, botako diogu polenta, euri moduan, eta nazten jungo gara, egurrezko goiara batekin, 8 minutuz, olako papilla lodi bat lortu arte. Jarraian, 3 arrautza botako izkiot, 2 arrautza gorringo eta arrautza oso bat, ondo nazi 2 minutuz, eta ero gaztak. Ekarritu 2 gazta.
bat nortasunakin, Idiazabal bat. Guria oso. Eta gero bestea olako behi esne gazta bat, ondo urtzen duena. Kasu honetan ekarri dut olako konte gazta bat. Nahi baduzue, hemen talak ruier, edo hemengo behi edozein behi gazta. Hori botako diogu, eta ikusiko zuen, gerateko da krematxu, baina gero, bueno, ostutzera eraman behar da, zen behar du bloke moduan geratze. Eta orain guazen pixka bat hitz egitera ere usoaren kualitate nutrizionaletik, ezta? Bai. Normalean oso kalitatezko burdinan eta proteinak ditu. Zer egiten du burdinak, ze ematen digu burdinak? Bida, gure odolean pasatzen den oksigenoari erraztu egiten dio. Horrexegatik da garrantzitsua burdina hartzea. Eta proteinak ere oso kalitatezkoak dira. Horretaz gain oso koipe gutxi du, hau da, gantz gutxi du, beraz, haragia ere ona da. Eta berezitasun bezala ez dauka karbohidratorik gure areaiak. Osa, dana proteina. Hori da, dana proteina eta dana, horretaz gain ere, burdinarez gain, badauka ere B vitaminaren multzokoak dituzte. Orduan, hori gorputzarentzako eta digestioarentzako eta oso ona da. Burniarena errez ikusten da ikusi zuelen gorri-gorria. Hau eizekoa da, eta orduan koipea ere gutxi. Badakizu zenbat kilometro egiten dituzten hauek egan, orduan, hau dira, koipe gutxi, giarrak ere justu, eta kilometroak egiten dituzte. Bueno, hemen, irakiten, hasi behar zait eta pixkanaka polenta botatzen jungo naiz eta anazten, Eta hitz egin duzu koloreari buruz? Bai? Karo, ze kolore dauka? Odol kolorea, ezta? Eta ze egun da gaur? Odol emaliaren munduko eguna. Noski zeinek ez dakit, hori. Beraz, horretaz ere hitz egin beharko dugu. Eman alduzu, zuke ematen duzu odola, mintz? Ez dut inoiz eman nahi dut, baino... Orain arte ez dut inoiz eman. 50 kilo baino gehiago behar dire. Bai, hori da, arauetakoa, 50 kilo baino gehiago egiteko. Pasatzen ditu. Ez dakit. Oia, odolateratzen jatenen ja orduan ez dakit gara. Patsako deten, baino, bai. Ni urtean 2 aldiz guten ez, hor 3 hilabeterik behinero ematea dago, eta hor, zure tamainoaren da pisuaren arabera, gehiagotan, ero gutxiagotan emana da. Nik urtean 2 aldiz bai, eta bueno, nik behar da, nik ez daukate odol supermagiko, ni apositibo naiz askotan petzatzen dut. Nire odola sartzen diotenean norbait jola pixka bat erdi gaixori dagoenean da, gaixuak ezago, zeinen asan odola, ezin azkerdi egon orai, baina hemendi benetan gomendio ematea jendeai, plasma eta ematera jotera, odola ematera, beharra dago, Euskal Herrian zorionez, hortan, bueno, erreferenteak gara, ez bai, mediatik gora gabiltz, baina ala ere beti behar da. Orduan, bueno, oin uda datorren ontan, gainera uda, niri mezuak askotan bialtzen dizkiate, eta esan dagoa, ni urtean 2 aldiz jutenaz, eta, gero oitarteko eta emate dizu, eta doainek eta laostra, zer behar duzu gehiago gara jutea baino. Baina, etzatekoan aukera daukezu, moila behiratu, itzegin jentiarekin, no da. Eta nik eurrengo puntua zer hartu behar da, jan behar da, odola eman aurretik, eta ondoren, zer gomendatzen dute? Ni janda juten naiz beti. Hori da, ez da joan behar jangabe. Ze orain pentsatuko duzu, nahi medikuak odolateatzen ditenen edo esaten dit, jangabe joateko. Bai, zera. Bai, analitika egiteko. Hori da gauza ezberdin bat. Analitika atera behar balen badizute, noski hori gomendatzen dizute, ze ikusi behar dute zure odolaren analizia, hori da gauza bat, eta gero beste gauza bat da odola atera behar dizutenen. Orduan bai eskatzen dutela, behintzat janda joateko, eta ze janari esaten dute jateko aurretikan? Normalean, hidratazio aldetik, behintzat ura daukaten fruitak eta horrela, eta ondoren, burdinan onak direnak, adibidez, usoa gaurkoan, lekaleak eta horrelako elikagaiak oso ongi datoz. Eta ondoren, ja odola atera eta gero, hori bai eskatzen dutela, hidratatu egin behar da. Orduan batez ur asko edan, eta fruitak eta horrela, barazkiak non ur asko daukaten barruan, horiek kontsumitzea, hori da gomendioa. Eta ez iteak erola, eta, bueno, nik egia esan horretan batzutan... Ez diezu kaso asko egiten. Egin izan dut odola eman da gero hartu eta gero kirola egin, eta... Covid garaian ere esaten zuten, bakuna jarri ondoren, ez mugitu asko ez kirola...
A ber, amari, baina hori da errespetu kontua. A ber, nire ama sarratu ingo zen. Nire amari kasuri ziote egiten, eta baina etortzen bazain norbait esaten dit. Odole eman duzen bendik, ez hartu kargarik honekin. Da, txera jonda, 6.000 etortzen zain bezotara, zein, hartu. Eta ama, norbait, batian azte mana izkazu egin norbaiti, ama azarratu ingo zen, da, ez da itxura. Bueno, hau esan da. Hemen polenta, ikusten duzu, pixkanaka askatzen ari da paretetatik, ja, erdi prest daukat, hemen ardo txuria bota dio, ja, dagoeneko, utziko dut pixkat lurruntzen, da ero saldarekin estalingo dut. Honek ordu terdi behar du egotea. Eta hemen, polentari segehituko diot, bueno, egun hauetan erabili duguna asko. Korringoak eta kasuntan arrautza oso bat. Eta honek emango dio, bueno, beste gorputz eta nortasun bat. Eta zutan utziko dut, kozinatu egingo dut hau pixkat. Hori bai, hemen garrantzitsua da, oin, fuerte. Eragitea eta 3 minutuz hemen izango dut, hau, zutan, gero, zabotako diot, gaztak, hori behar du. Gatza eta piper beltza, eta gure polenta, bueno, oskaiura joateko prest. Eta gure karbohidratuak, ez da? Esan dugu hemen daneti daukagu. Hemen dakagu. Bai. Hau janda gero, bueno, etxalarreko buelta ingo duzue, hankabatekin soka saltoan. Polentarekin zaudela, gira, hemen etxian eta horrela ez dugula inoiz kozinatu. Nein era amak polenta ezin inoiz kozinatu. Ez daukagu oiturarik hemen. Ez daukagu bat ere oiturarik, baina bazer lagunak, kanpotarrak eta horrela, Perutikan etorritakoa, nik batzen naiz lehenengo aldia ezagunen polenta, Bruno izena da zuen, Perutarra, eta berak... Brunoaz! Eta berak esan du, bida polenta, eta egin zuen horrela, aragi xerra batekin eta horrela, egin zuen milanesa moduko bat, eta milanesa horri jarri zion polenta gainetutan. Hori gero labean amaituzun gazta pixka batekin eta horrela, eta bida lehenengo aldia dastatu nuna berarekin izan zen. Eta hogei urte izan itxun nile, garai hartan. Polenta hau berez horrela jateko moduan dago, hartu jarriko genuke lagungarri moduan. Nik hau ja gazta botaio eta itzalingo dut. Urtu arte hemen egongo nez bueltak. Hemen horrela koiarak batekin jarri eta jateko moduan egongo zen. Baina jatetxetan hemen txorienen egin izan dut inoiz, hau ostutzen uste badu, bloke bat bezala geratzen da, gero hartzen dugu sartai batean, eta gurinarekin alde guztietatik bloke hori kozinatzen dugu, gorritu egiten dugu, eta gozoa egoteaz gain, hemen daukaguna oin bertan, gero geratzen da polita, eta estetikoki be oso polita geratzen da, lehenago egin alduzu, eukin alduzu egin da, ez gero laguna datozenean hemen eragiten ibili beharra izerdi batean, ez? Orduan hemen gero inbar dela, olako erretilu bat hartu, honi salda botako jo, ze ja hemen eskian daukatuzua, egarria daukala, saldarekin estali, lapiko azkar batean ere egin ezakezu, ezta? Lapiko azkar batean eta momentutxo batean hori egiten da. Omen, oin, 3 tapa sartu ditut, nik nire pizta azkar. Baina asmatu egin da. Aurrenekuan! Hau da, hau! Lapiko egin errixe bada, baina bero taperra eta horrela jartzen balma, ez dakit zenbat taperra ezberdin egin eta tapak aurkitzia, hor bai, baina nire etxean daudela tapa gehiago taperrak baino. Nahi nuke jakin ninun daude taperroia. Badakizu hori, badakizu nun geratzen diran. Honekin iten dana da, hartzen da horrelako erretilu bat, gurinarekin pixka bat igurtzi, horra atera ero olioarekin, ero sukaldeko plastikoarekin, eta oskaiura sartuko dugu 2 orduz. Honek behar du, hemen, baina ordutxo bat, ze hemen ordu erdi badarama. Ordutxo bat utziko dugu suabe egiten, aterako dugu sakumia, kendu sokak, birrindu saltza, eta polenta egin da izango dugun hortan, bakarrik izango da gero plantxati pasatzea. Baina oin bitartean nik, azte honetan ematen nahi naiz, beso gozatu. Nabari da nik uste dut. Segun eta ze gauza egiten itxezun sukaldian, tokatzen da batzutan, kirola egiten da ere. Eta gainera, errekompensa zein da. Jatia. Kriston platera eta gaurkoa horindikan eta hobegoa. Beraz, hemendikan eskarrik asko, Joseba Ariz, erakutsi digu, edo gaur ekarri digu honea, kriston errezeta onak, goixuak eta gaur eharki jango dugu. Ontxe dator lagunok. Begira, hor magia inda, Zei txura daukan honek, ata dituzu sakumia, kendu didez soka, saltza pirrindu dut, eta gero hemen sartu ditut, eta beste 15 minutuz
poliki hemen daude. Bien bitartean gure adrilua, ze horren itxura dauka, gure adrilua, polenta adrilua gogortu zaigu. Zuria eta uneria, ezta? Hola geratu geha. Erdibana. Bueno, adrilua nola jaten dan? Hartzen da, urin pixka bat, sartai batean bero jarri, eta hau ingo duguna da, ez gorritu pixka bat. Azkenean nahi diona da, kolore pixka bat eman, eta, berotu, horrela jateko moduan dau. Baina, pixka bat gorrituta, ezta? Berotuta, gorritu polit batekin ematen badiogu, eta lehen esan dizuena, ez da itxura berdina, olako, ataratzen badizute usaku umia, eta ero aldamenean olako pure patata mendizkak ondo dagoela, baina... Antzakian horrela atatzen dute? Ez dakita, polentaren zerbait, ez da, ikutxu bereziren batekin, edo detaietxo batekin eta horretarako artista dira, ematen diote buelta bat, ze horratzean dagoen ideiak egunero, daude pentsatzen nola sortu plater berriak, ideia berriak, eta segurazki polentarekin, usten dutela dena platera bintzat. Bakizu zein izan zen aurren azizala, gaur egun olako jatetxea asko, Javier. I más D más, esaten dena, olako laborategi bat, non ikertzen, bi pertsona dauzkaten ikertzen plater berriak atatzen. Hori lehenengo egin zuena, Bulli izan zen, Ferran Adria izan zen, berean aia jarri zuela, hemen behar dugu norbait, ideiak atatzen beti. Eta beraiak izin zien lehenak, eta gero, gainerako, ez dakit, talde guztiek, sukalde holan goi mailakoek, kopiatu inzeten, eta hartzakek, badauka, holako taldetxo bat, hori dala bere lana hartu, eta plater berriak asmatzen ibiltzea. Eta osagai berriak. Hartzaken urte askotan egon da Xavier Gutierrez, eta gaur egun badago, gazte bat, Tolosakoa, horra den lanien ideia berriak. Igor egoten da, Igor uste da hola. Bat baino gehiago egongo dira, talde handi bat, baino, urtero azkenen, platerak aldatu behar gona dituzu, buruari eman behar dituzu, eta urtero zerbait berria, merkatuan ez dagoena, eta hori ez da bat erresa, Eta orain gutxiko, sare sozialekin eta horrela, ia dana ikusten dugula, zerbait berria asmatzia oso zaila izaten da. Hau betikoa da, baina betikoa ere, Ikutu berezi batekin. Eta Xabierretaz izatea, gozogile artista, baina artista zentzu guztietan, tipoa... Person. Lagunok, hementxe, gure polenta prest, usua ere hemen eginda, eta usakumia onjo saltzan polentarekin. Tren, hau alde batera, hemen, zuk esan duzu hori zuretzako niretzako. Labantxo bat igual, atrako dizu. Bai, beharko dugu. Baina hemen! Beharko dugu, a ver, Ni paparrera jo nahi ba espada, Ni holetan, gustatzen zait, egala hieltzea. Hombre, saltxak eta kriston itxura dauke, Saltza dago, ikusgarri. Usakumia, eskuakin jateko dago. Ni oiagor salian, Oiagorra dagoen tokian, beste iza guztia. Kentze dauka? Ni uste, azo egore, Plato polenta. Eta zuek ezaite ez urruti joan. Orain berdin egingo dugu, baina labian egin da modu erraz eta azkar. Azkar. Eta ikusi duzu, gisatuak, usakumea gisatu erara, ez du inoiz utxe egiten. Baina badakizu ez ere ez duen utxe egiten ere ez. Momentu batean, kozinatzen den teknika. Hau da, egingo dugu, zartailan, momentu batean, gorritu eta labean amaitu. Eta ondoren, karpatxo bat. Geratu, eta ikusi nola egiten den.
Usakumeak zartai batean olioarekin kozinatu. Alde guztietatik zibilatu. Erretilu batean jarri eta laberatu 220 gradutan 4 minutu. Karpatxoa egiteko barrengorriak zapieze batekin garbitu eta xapla oso finetan moztu. Plater zabal batean jarri, karpatzioeran zabaldu. Edalontzi batean oliba olioa, ozpina, ziapea, gatza eta piper beltza nahastu. Barrengorriak zerbitzatu aurretik ozpin olioarekin ondu, limoi tanta batzuk, perrexi xeatua eta parmesano lauzak bota. Eta amaitzeko usakumea labetikan atera eta karpatzioarekin batera zerbitzatu. Bueno, ikusi dezue misteriorik ez duela, eta horretarako, ja lotuta dauzket nire usakumeak, egingo detena da, zartaia ja bero-bero dago, Go detiona da, olioa bota, ondo berotu olioa, ikusten dezu, ja nola mugitzen dan, seinale zartaia bero dagoela. Eta egingo detena da, alde guztietatik, ondo gorritu, eta ondoren erretilu batean labera. Orduan, egingo detena da, lehen da bizi, gatz pixka bat bota, piperbeltz pixka bat bota, eta ja, zartaia bero dauketela, gorritu alde guztietatik. Bueno, gaur txampiñoiak eta barrengorriak eta ondioak eta dauzkagu, eta, zenbat historia eta horren inguruan, pentsa, bideo jokuetan ere agertzen dira, txampiñoiak hor botereak eta ematen dizkizutenak, ez? Botereak? Bueno, hori bigote duen bideo joko horretan, tipo bat bigoteak itxapelakin, Mario. Txampiñoiak hartzen ditu, eta horre batzuk egan iteko aukera ematen diote, bestatzuk puntuak ematen dizkiote. Orduan, zerbait izango dute. Kontua da, gizateria betidani jan izan dituela, erabili izan ditu baita espirituekin hitz egiteko. Hau da, alizunea zinioak ematen zituzten, eta gero jainkoekin da hitz egiten zuten, eta baita bere fama txarra ere izan dute. Ze hor dauzkago, txampiñoi ero onjo pozointzuak. Claro, hori erabili... Amanitan, ez da? Amanitan muskari. Baino gehiago dago, dana ez dut. Txampiñoiak, gero barrengorriak, gero perretxikoak dena jangarria dira. Jangarriak batzuk behin jante dituzu bakarrik. Gehiago ez dituzulako jango. Jangarriak dena dira. Danak, egia. Hori da, perretxiko sale bate beti iten dion galdera. Hau jangarria da? Jan ez dauzu. Hori ondo ulertzeko, jangarriak behin bakarrik dira, ze noski gero hil egiten zara, pozoitzua diralako, beraz, hobeto ez jan, behin, bazpare, norbait ikuste bain badago bestialian. Ze bat bia batzutan adegian ez dala iritsiko garaiz da hori. Kontua da, ni lehen hor onjoak, izostuak erabili ditut, eta beste bat gaur egun oso modan dagoena, eta holako barazki bat diren da, liofilizazioa da, ez? Lehen garai batean, saltze dituzte gaur egun etxean izateko labe hauek lehortzekoak, ez? Saltze dituzu hor fruta ezberdinak, eta lehortu egiten dituzu, ukitxe dituzu ordu batzu, 50 gradutara ero, eta lehortu egiten dira, ez? Horrekin. Ze gertatzen da, onjoak eta pertxikoak eta holan, lehortuta bere ur asko galdu egiten dute, bere sustantziak galdu egiten zala, ez? Eta liofilizazioa asmatu zen, eta liofilizazioa zer da azkenean, egiten dituzte lehenengo, 30 gradu 0 azpitik izostu, gero utzean ontziratutako olako labe berezi batzuetan sartzen dituzte, atmosfera gabe, eta hor lehortu egiten dituzte. Zer lortzen da horrekin? Hor badaude prozesu batzuk, non lortzen dan perretxiko onjo edo den alako hori lehortzea erabat, baina sustantzirik ez ezer galdu gabe. Ez du galtzen, ura galdu egiten du, baina bere esaten den zapore eta guztiak mantendu da. Orduan gaur egun, liofilizazio niko modan dago, nik hemen onjo batzuk ekarri ditut, eta esan oso praktikoa den zerbait da, ze hauek gero urarekin hidratatu egiten dituzu, eta hartu eta gero pertxiko onjo normal batzuk bezala, normal, antzeko bezala geratzen da. Ez da freskua, baina eskura garritu. Ikusi dezu, ni ja usakumeak alde batetik bestetik ja ondo gorrituta geratu zaizkit, eta oin egin behar dena da, ja beroa daudela, labera sartu 220 gradutan, utxi gora bera, 4-5 minututan, ja prest. Bitartean, ikusi dezu, nik nire txampiñoiak ondo, eta fin mozteko mandolina hau erabilidet, eskuz egin daiteke, baina ez da hain fin geratuko, eta nola karpatxo izango dan, eta gordinik joango dan, geratu behar du fin, beraz. Hau, labera sartuko dut. Hemen kontutan izan, labean, ez tala geratuko lehenko, usakumia da, hemen pixkat, ero usoa, ero eiza eta honek gauzak, gutxi egin da, ero pixkat, nik oiagorra ere gorri jatea gustatzen zait,
eta horrelako galeperrak eta bebai, pixkat plantxan egiten ditudanean gorri jatea ere ni gustatzen zait. Orduan, ero denbora luzean, ero gutxi inda. Hori bai, gustatu egin behar zaizu gutxi inda. Ataratzen dugunean labetik, ikusten badu, hori gutxi eginda dagoela ero, hartu, plantxan egin, eta listo, ez dago euki denbora bat kozinatzen esartaian, eta inungo arazorik gabe, baina bueno, ni zalea naiz, hori bai, eiza dala kontutan izan, Hau da, zapore, fuertiak. Lehen itzera egin duzu, deshidratazioari buruz, edo liofilizazioari buruz, ezta? Ba, liofilizazioa da teknika bat, guri erakutsi ziguten, non egiten dena da, solidotikan, bai, gaserara pasa. Oda, ez da likidotikan pasatzen. Oda, presioaren bitartez eta temperaturaren bitartez, iten dena da, zerbait izozten dezu, bai, temperatura asko ematen diozu presio batian, eta bai, gertatzen dena da, hori, iten dena da, gaserara pasa, eta orduan geratzen da guztiz deshidratatuta. Bai. Eta baina galdu gabe sustantzia. Hori da, orduan sustantzia guztia geratzen da, hortxe, eta askoze hobea izaten da, edo normalian, deshidratatuta baldin badago, baino. Ze teknika horrek egiten duna da, azkar pasa, eta produktua geratzen da, mantenugai guztiekin. Gaur egon modan daudelako jakiak eta, bueno, mendiko espedizio handiak eta, ikusten dituzulako sobretxo batean, ezerri, ez dutena pisatzen ia ezer, horri, ura botatzen diezu irakiten bertara, nahastu egiten duzu, garrantzitsua nahastea, ze bestela azpian geratuko zera izkizue makarroi batzuk ordinik, garrantzitsua, hori ikasiten da esperientziak ematen dizu, bai, behin baino gehiagotan indakoa. Eta egiten duzuna da, gero, 8 minutu, zero, batzu daude marka batzu 6 minutu, bestatzuk 10 minutu, usten duzu, ondo itxita, bera daukate sistema bat zein. Itxi egiten duzu, eta eror dauzkazu, arroza kurriera da oi askoarekin. Edo daukazu, makarroi batzuk boloñesa erara, olako jaki pila bat, eta azkenean, bueno, hori nik hauekin inurrate egin da hitz egiten behar, ez dute, 8.000 metrotan zaudenean, janin behar. Eta pixua, baina garrantzitsua da gozoa egon behar duela. Zebera ez dut, nik han, bai, derrigortu egiten zara, janin behar duzu, badakizu behar duzula, pisurik ez izatea garrantzitsua, baina gero, beraie bilatzen duena da, zerbait motibatu imar zaizuela jaten. Gozoa egon behar duela, ze, jaten duzu derrigortuta, han ez daukazu gozerik, zaude? Botaka gurearekin, denbora guztian, buruko mina ez da izan. Eta baitzat, bueno, hori altzatu behar duzu. Lehenengo eta behin, gauza bat kendu digu, pisua ez dauka, oso ondo. Badakizu emango dizula energia guztia, baina beraiek eskatzen zuzeten zen gozoa egotea. Orduan, goi mailako sukaldari batzuekin ibilizian hor, Beñator Matxea tartean, nire laguna handia, eta ibilizien ikertzen, hori, goi mailako sukaldaritzako errezeta interesgarriak oso sabrosoak, hoiek liofilizatuta eramateko 8.000 metrotara, eta, bueno, zuri energia eta hori dana emateaz gain, gozoa egotea, esatea, ze hona dauen hau, jaten nahi neuzen hau. Motibatu egiten zaituela hori jaten, ze bestela, esaten dute, hangoian zeudela, gogo gutxi. Gu egia da gozo gintzan ere, erabiltzen dugula asko adibidez, txokolatearentzako eta horrela, ze pentsatu txokolateak ura ez daukela. Da dena koipea. Zer gertatzen da, guk frutare... Baina koipe ona, ez? Koipe oso ona. Bale, ja pirotu. Orda txokolatea jate jarretu. Bai, eta dauke koipea, eta zer gertatzen da, nahi balma diogu frutaren bat edo horrela nahastu, igual mugurdia edo zer gauza, mugurdiak ura dauka, eta txokolate tableta horri ez dio bat ere interesatzen likido edo ura hori. Orduan, produktu deshidratatuak balio dute. Bale. Orduan, horregatik erabiltzen ditugu edo mugurdi liofilizatuak edo bestelakoak. Bale. Txokolateari nazteko. Espeletako piperra. Nio inaina izaten etxen txokolate bat espeletako piperrarekin. Adibidez, piperra hutsa. Pikatzen du, Pixka bat. Honek bai, nire humiak txokolate pikante zalia badira, baina esateko, pika huiten daue, Pixkatxo bat. Bueno, gaztek utzi dazue, mesedez, honekin, ze falta zaizkio pare bat minututxo labeari, aterako dugu, eta gainetik botako diogu gure ozpina karpatxoari, botako diogu perexit pixka bat, gazta eta prest. Ikusten dezu, labetikan atera berri, bero, laterera botako diot. Hementxo.
Egonean lagun batek esaten zian, arrainan kontuakin, arraina hori dana da, astegikoa da, eta bai, baina zujaten duzun, oi asko gehiena ere, zujate dituzun txerriki gehienak ere, zujate dituzun danak astegikoa dira. Hau izango zen, oi askua, egaztia, itxasoan harrapatutakoa bezalakoa, hau izango zen. Eta ni hemen arrantzalen alde eta itxasoko arrainak eta jatean alde, aukeran hori, baina bestea ere hor dago, eta dagoen hortan, konsumitu bilan dugu baita ere. Bueno, gaurko platera, amarrekua, Gusten dut, gaur, asmatu dugula. Espero de Joseba gustatzia, ze hemen dago nere usakumea, karpatxoarekin. Bueno, zuk badaldekezu... Ni ja iztarrera jugun ez. Hartu, eta holan, tak, niretzako iztarra. Gorria belma dago pixe bat, ondo, Señale ona, ni gustatzen zaiz. Eiza maite du. Eiza jatia. Eiza ere. Eiza ez, noski, baina eiza jatia maite dugu, kozinatzea maite dugu, eta zuei ere maite zaituztegu. Eta holako errezetak, zer esan ikaz. Karpatxo pixo batekin. Karpatxo ere jateko dago, itxoina. Itxoina, ja, zeitun, zu itxoina. Egunak, bitartian, aste buruena pasau. Eta astelenian, torretxorrienera. Bueltan. Agur!